Herrixe garbi udaletxiloi Herrixe garbi gobernuloi Herrixe garbi udaletxiloi Hori inaugurazio egun bat, baina jai egun bat, disfrutatzeko egun bat, baina jai eredu ezberdin batetik. Goizean egon da solasaldi bat okupazioaren inguruan, orain bazkaria daukagu, eta gero arratsaldean jai eredutik normalean ateratzen diren hainbat aisialdi eredu planteatu dugu. Jolas bat edo ginkana bat izango dugu eta gero zirko tailer bat izango dugu. Ja, urtebete izan da lokalari ateak ireki genizki honetik, eta egia da ez dela bide erreza izan, eta nahiko gora beratsua izan dela ere, bai animikoki, bai indar aldetik, gogo aldetik, gora bera handiak izan ditugula. Lokalera sartu ginen egunean, egia da ez genuela lortu ez auzoan ez hirian nahi genuen oihartzuna izatea, baina bai hilabeteekin eta egindako ekintzarekin eta eguneroko lanarekin lortu dugu gure fruituak jasotzen hastea, hemen atzean ikusi daiteken bezala. Da beste alde batetik gure buruhauste handiena antolakuntza aldetik izan zen, ez genekielako nola kudeatu Sumendiren espazio libre hau, ez genekielako nola bereiztu Sumendi, nola bereiztu Pudimendiko Gazte Asanblada, baina igandeko asanbladekin eta denbora eta ordu asko gogoetan egon ondoren, lortu dugu bide honetan aurrera egitea, eta espero dugu horrela jarraitzea. Hainbat proiektu daude sortuta da, telak ditugu sortuta, bago lantalde txiki bat telak egiten dituena, sukaldea martxan jarri nahi duen talde bat daukagu, udalekuak edo aisialdi talde bat sortzear dago edo horretan gaude, baita ere ikuspegi kritikoa landu nahi duen taldetxo bat dago, Zulaulak deitua, eta buruan hainbat proiektu ditugula esan aldezakegu eta hauek aurrera ateratzeko nahiak eta gogoak baditugula. Orduan, pizkanaka sortzen hasiko gara. Auzoan nik uste hasieran beraiek ere apur bat despidatuta zeudela, ez zekitelako ere zehatz-mehatz zer zen guk eskaintzen genion auzoari, zein zen gure ideia. Guk ere egia esan ez geneukan oso zehaztuta ideia hori, baina denbora pasa ahala jaso dugu auzokideen onespena, eta espero dugu bide honetatik jarraitzea. Da, azken finean lortu dugu igandetako koordinazio marko bati esker eta lantaldeka antolatutako gazteei esker hau guztia aurrera eramatea eta auzoari beste bizitza bat ematea eta auzoa eraldatzen jarraitzea beste jai eredu eta beste aisialdi mota alternatibo bat eskaini.